Kaixo, nire izena Itziar da, Itziar Irigoyen Garbizu. Euskal Herriko Unibertsitatean matematika ikasketak egin ditun eta gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatean informatika fakultatean irakasle naiz. Unibertsitatean irakaskuntza eta ikerketa lanak egiten dira eta nire kasuan estatistika eta datu analizian jarduten dut. Lan mota desberdinak egiten ditut, baina bat aipatzearren biologiako problema baterako soluzio izango den datu analiziko prozedurak proposatu eta garatzen ditut. Benetan izango dago gehien gustatzen zaiten lana, segurazki bide asko probatu behar dialako, ez dutelako normalean inoa ematen, baina halako batean eginaren poderioz soluziora iristean satisfazioa handia dalako. Nire lanarekin lotuta baitare oso motibagarria da ikasle gazteak nola aurrera egiten duten ikustia eta pentsatzia horretan zerbaitetan lagundu dezula. Beste alde pertsonalago batetik asko gustatzen zait laguna eta familiekin bazkariak eta otorduak luzatzen dienean antxe berriketan jardutia eta asko disfrutatzen dut baitaren mendi irterekin.